ezer baino lehen, azpitxapeldunak, zorionak. Behintzat, saiatu zarete eta hortxe, bigarren, donostiarra historikoki, gizonezko eta lehen da biziko aldiz, bigarren geratzen dena, bandera gertu egon da, baina tira, zer nolako balorazio bigarren jardunaldi honena? Ba, gila zan ezin hobeto, hombre, ezin hobeto, bandera ekin hobeto, ez, baino dena ematea atea geha, dena eman dugu, eta ezin izan izan, ez, baino lehenko hastian geratu ginen pixkat arantza batekin, eta gaur dena eman dugu, dena eskatu dugu, dena eman dugu berriz eta ezin izan da, ez, baino oso kontentu, oso kontentu. Onurak izan zatea, baina bat hobea, Urdaibai. Bai, bai, bakigu zen horako ekipua indu, hasi iratikan, horien kontra, pues, hor egon geha, ez, batzutan irazi dugu urtia zehar, gehienetan igual irazin duet, baina hor egon geha, hor egon geha. Kontxan azpitxapeldunak eta li horrenik ez da bukatu, hor zabete, demoraldia borobitzeko. Bai, a ber, oan Bermeo eta Portugalete gatzea, eta a ber baten bat erotzean. Baina hoi liga berez bien arten izango ja, eta a ber txero, ozea, gu hau disfrutatu behar dugu, eta hau hasiera bezerrik ez da izan. Medikan aurrea Donostia nik usteit bere leku hartzen nahi dala, eta a ber, urren gurten. Nolako sentsazioekin zaudete arraunlariak, bai bikontxa, bi jardunaldi hauek, gero ligare bai, orokorrean nola sentitzen zarete, zer da batraino barruan daramazuen indarra? Batraino barruan dagoen indarra nik uste ekipo berri bat bezala da, indarra hartzen nahi da, gazte asko da, esperientzi gutxiakin, beste ekipoakin konparauta, eta esan deten bezala, hau hasi bakarrik ez da, eta oan esperientzi jakin, eta oan dakaun temporada honekin indakua, ba, nik uste temendikoan gora, jengo behar da.